Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Trafikoari dagokionez, behi 10ean Max Centerreko zuzengunean merkataritza gunetik sartzeko bidea darra erabat itxita egongo da, baita errepide horretatik Max Centerrera sartzeko bidea darra ere, Bilborako noranzkoan, ostegunera arte, uztailaren 4 arte, gaueko 10etatik goizeko 6etara. Gainera, behi 20 errepidean, Ibar Susin, ezkerreko erreiak itxita jarraituko dute bi noranzkoetan, abuztuaren 23 arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Pabloiaren auzitegi goreneko epaileak Carles Puigdemont Generalitateko presidente ohiari amnistia legea aplikatzea baztertu du eta hura Espainiako estatuan atxilotzeko aginduari eutsi dio. Josep Rull Kataluniako parlamentuko presidenteak esan du zitalkeria dela eta epaileek politika egitea deitoratu du. Era berean Junts, RC, EAJ, Sumar eta Podemosek gorenaren erabakiak kritikatu dute. PSOEk errespetua agertu du naiz eta ados ez egon eta PPk eta Voxek ebazpena babestu dute. Frantziako asamblearako hauteskunden bigarren itzuliari begira esperantza eta konfiantza helarazi nahi izan dituzte Ipar Euskal Herriko Fronte Popularreko hautagaiek Baionan egin duten agerraldian. Lehen lekuan ezarri zituzten 3 hautesgorrutietako hautesleek lehen itzulian eta igande honetan emaitza hori berretsiko dutela espero dute, baina ez dute eskuin muturraren arriskua baztertu. Mobilizazioa hasi besterik ez da egin, adierazi du Peio Dufau, EH Baiko kide eta 6. hautesbarrutiko hautagaiak. Erantzukizunek jokatzera deitu ditu herritarrak eta eragileak Colet Capdeville PSko kide eta 5. hautesbarrutiko hautagaiak. Imanol Pradales lehendakariak Urdaibaiko Guggenheim proiektuari heltzeko konpromiso hartu du legegintzaldi honetarako. Un proyecto que vamos a abordar en esta legislatura. Hay un acuerdo entre todas las partes por el cual se ha dado un tiempo máximo, creo que en torno a 2 años, para hacer los análisis administrativos, medioambientales, culturales, oportunos en relación con el proyecto. Y es el escenario en el que estamos. Zezenketari gabeko Sanferminetarako bidea erraztu dezatela. Hori izan da Iruña handitaurinak Iruñeko peinei egin dien aldarria jaietako egun bakoitzean zezen plazan gertatzen den astakeriari amaiera emateko asmoz. Uztailaren 7an, arratsaldeko 7etan egingo duten kale jirarekin salatuko dute. Euskararen gogoeta gunea argitalpena aurkeztu du Euskaltzaindiak Donostian. Jon Sarasua koordinatutako Euskararen gogoeta gunea proiektua 2022an aurkeztu zuen Euskararen Akademiak. Ordutik Euskaltzaindiaren jagon saila arduratu da egitasmoaz eta hezkuntza komunitatearen diagnostikorik finenak eta pentsabiderik onenak arrago batera biltzea duxete ikuspegi desberdinak elkarrizketan jartzeko moduko sinesgarritasunez. Bilboko LGTBIQ+ 21. nazioarteko zinema eta arte eszenikoen jaialdiak zinegoakek edizio honetako sariak iragarri ditu Bilborrok aretoan antolatutako itxiera ekitaldian. Memoria lesbikoak eta ultraeskuinari erresistentzia izan dira palmaresaren protagonistak. Gabon deizuela guztioi, Gorenak uko egin dio Puigdemonti amnistia legea aplikatzeari eta atxilotzeko agindua mantendu du. Carles Puigdemont Generalitateko presidente ohiak epaileak Zilizar mafiarekin alderatu ditu ixasare sozialean zabaldutako mezu batean. Latoga Nostra idatzi du Siziliar mafiarik keinu eginez. Horrela erantzun du Auzitegi Gorenak diru publikoa bidegabe erabiltzearen delitua amnistia legetik atuztea erabaki ostean. Ez ditu Toni Komin eta Lluís Puig Kataluniako gobernuko
Nafarroko kontseilaritzan dakoak amnistiatuko eta horiek atxilotzeko aginduak ere mantendu ditu. Espainiako Auzitegi Goreneko epaileak uko egin dio Carles Puigdemonti amnistia legea aplikatzeari eta hura atxilotzeko aginduari eutsi dio. Gorenaren arabera, diru publikoa bidegabe erabiltzeagatik urriaren bateko erreferendumeko epaiketan zigortuei ezin zaie amnistia aplikatu, beraz, Oriol Junqueras, Raúl Romeva, Jordi Turull eta Dolors Bassa burusak independentistak ere ez dira amnistiatuko. Izan ere, Pablo Llarena epaileak ondorioztatu du 2017ko erreferenduma bultatzeko erabili zuten diru publikoa beraien onura pertsonalerako izan zela eta delitu hori amnistiatik kanpo utzi du. Gorenak planteatutakoa Espainiako fiskal nagusiak proposatutakoaren kontrakoa da, urriaren bateko auzian zigortutako buruzagi independentistei amnistia legea aplikatzeko eskatu du fiskal nagusiak, beraz, bi aukera dituzte zigortuek eta erbesteratuek, helegitea jartzea Auzitegi Gorenean bertan, aurrera egiteko aukera gutxirekin, edo babes helegitea aurkeztea Konstituzio Auzitegian. Toni Kominen eta Lluís Puigen aurkako atxilotze agindua ere mantentzeko eskatu du Llarena epaileak, baina era berean indargabetu egin du Marta Roviraren aurkakoa desobedientzia egozten diolako eta amnistiagarritzat jo du. Igandean, Frantziako hauteskundeen lehen itzulian ultraeskuinak garaipen zabala lortu ondotik aukera zuten 10 hautagaitik 7 utzi dute bigarren itzulia. Frantziako Asambleako bozen bigarren itzulia 501 barrutitan egingo da eta horietatik 109 ingurutan lehiatuko dira 2 hautagai baino gehiago. Ezkerreko fronteko hautagaiek utzi egin dute aukerarik ez zuten leku gehienetan, Ensemblekoek ez horren erraz. Où il serait arrivé en tête, tandis que nous ne serions qu'en 3e position, nous retirerons notre candidature. Pradales lehendakaria Euskal Autonomia Erkidegoko 3 aldun nagusiekin bildu zen atzo lehendabiziko aldiz, legegintzaldiko erronkak izan zituzten hizpide. Gure herriak dituen erronkak ezin ditugu individualki jorratu. Hemen ez dago Arabako, Bizkaiko edo Gipuzkoako erronkarik bakarrik. Ez dago arazo individualik bakarrik. Hemen herri erronkak dauzkagu, aurrez aurre, eta ez dira nolanahikoak. Bizilagunak izan ditzaken arazoak gureak dira, eta espiritu eta ikuspegi horrekin ekin behar diegu erronka eta arazo guzti horiei. Gainera denbora galdu gabe. Batasunak egiten gaitu indartzu eta talde lanak egiten gaitu indartzu. Batasunak eta talde lanak. Eta batasun hori lortzeko ezinbestekoa da lurralde ezberdinetan dauden proiektuak, arazoak eta aukerak ezagutzea eta nola ez erakundeen artean partekatzea eta erakundeen artean aurre egitea.
Ildo beretik, Urdaibaiko Guggenheim Museoak aurrera egin dezan lan egingo duela, baieztatu zuen atzo Eusko Jaurlaritzako lehendakari berriak. Hasi berri den legealdian zehar, Urdaibaiko Guggenheim proiektuari helduko diotela baieztatu du Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Busturialdeko biziberritze planaren parte dela gogorarazi du Pradalesek, baita EAJ eta PSek sinatutako gobernu akordioaren parte ere. Un proyecto que vamos a abordar en esta legislatura. Hay un acuerdo entre todas las partes por el cual se ha dado un tiempo máximo, creo que en torno a 2 años, para hacer los análisis administrativos, medioambientales, culturales, oportunos en relación con el proyecto. Y es el escenario en el que estamos. Zentzu berean hitz egin du Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak Maria Ubarretxenak, legealdi honetan bultzatuko den proiektua dela baieztatuz. Ez da bakarrik eraikin bat, baizik eta, baiara horretan, baiara hori bultzatzeko proiektu askoz orokorrako baten barruan dagoen atal bat da, eta lehendabizikoz ere gobernu koalizio honen akordioaren baitan dagoen proiektu bada. Eta beraz, gobernu koalizioan dagoen proiektu bat dan enean gobernu honek bultzatuko du. Proiektatutako beste azpiegitura handi bati buruz ere hitz egin du Pradalesek. HTA eta Euskal Y-a eta Nafarroako ibilbidearen arteko konexioari buruz hain zuzen. Gipuzkoako aldundia Ezkio itsason elkartzearen aldekoa da. Arabako Foru Aldundiak aitzitik Gasteizko konexioa lehenesten du. Espainiar estatuaren autua dela baieztatu du Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Azterketa guztiak izan arte erabakirik hartuko ez dela adieraziz. Bizkaiko Foru Aldundiko enpresetako goi-karguak hautatzean publizitate, gardentasun, meritu, berdintasun eta gaitasun printzipioak lehenesteko eskatzen duen mozio bat aurkeztu du EH Bilduko Iker Casanovak Bizkaiko batzar nagusitan. Hautaketan eredugarri izateko eskatu du eta ohartarazi eredu txarrek eskuin muturraren gorakada dakartela eta herritarren atxikimendu falta. Jurretako eta Lezamako alkateek kargua utzi eta Bizkaiko Foru Aldundiko enpresetako buru izendatu dituzte. Eta beste horrenbeste Inigo Iturrate legebiltzarkide ohiarekin. Legebiltzarra Laga eta Euskalduna Jauregiko zuzendari jarri dute. Hautaketa prozesuak aldatzeko asmoz, EH Bilduk mozioa aurkeztu du Bizkaiko batzar nagusietan. Proposatuko dugu mozio baten bidez zuzendariak aukeratzeko prozedura aldatzea eta hor bermatzea publizitatea, gardentasuna, meritua, berdintasun eta gaitasun printzipioak. Ez dugu zehazten nola egin behar den hori, aukera ezberdina daude, araudiak eta legedia kontutan hartuta, nahita egin dugu planteamendu ireki bat akordiorako esparruak esploratzeko beste alderdiarekin eta baita ere gobernuarekin, bere orain arteko jarrera zuzentzeko borondatea adierazten badu. Hautaketa polemikoak saihestu eta hautaketa eredugarriak izatea da mozioaren helburua, izan ere zuzendaritza kargoetara iristeko ez dela berdintasuna bermatzen dio, hain zuzen Arartekoak berako hartarazi duena. Iker Casanovak gaineratu duenez, izendapenak legezkoak izan da ere, pertsona horiek enpresa horien buru jartzeko erarik egokien ote den galdegin behar da, haren arabera eredu txarrek eskuin muturraren gorakada eta herritarren atxikimendu falta dakartelako. Nafarroara egingo dugu salto jarraian, lunes Lilas taldeak deituta, omenaldia egin zioten atzo Nagore Lafax gazteariaren hilketaren 16. urteurrenean, Iruñean izan dugu Irun Errejano lankidea. Ehunka lagunek Nagore Lafax duela 16 urte uztailaren 7an San Ferminetan hildako gipuzkoarra gogoratu dute Iruñean egindako ekitaldi batean. Hala indarkeria matxistaren aurkako aldarrikapena izan da ekitaldia 2008an bere ospitale berean lan egiten zuen psikiatra batek jo eta ito zuen Irungo erizain gaztearen oroimenez. Asun Casasolak Nagoreren amak eskerrak eman eta kalera ateratzeko beharrak azpimarratu du. Talde feministetako, peinetako eta beste herritar elkarte batzuetako kideekin batera, ekitaldian izan dira Nafarroko gobernuko ordezkariak baita Joseba Siron alkatea ere. Ehunka lagunek Nagore Lafax duela 16 urte uztailaren 7an San Ferminetan hildako gipuzkoarra gogoratu dute Iruñan egindako ekitaldi batean. Hala, indarkeria matxistaren aurkako aldarrikapena izan da ekitaldia.
2008an bere ospitale berean lan egiten zuen psikiatra batek jo eta ito zuen Irungo erizain gaztearen oroimenez. Eta horrekin batera, hilero Nafarroan sexu indarkeriaren biktima izatea salatzen duten dozenaka emakumeei. Edo bikotekide hoien esku hildakoak. Zehazki, 3 emakume eta 2 adingabe asteburu honetan bakarrik Espainian. Asun Casasolak, Nagoreren amak, eskerrak eman nahi izan ditu kalera ateratzeko beharra azpimarratuz. Porque hay que salir a la calle, porque hay que ayudar a las víctimas, porque hay que estar allí. Sé que cuesta, que sé que es difícil, pero de verdad no sabéis el bien que hace a las víctimas. Por ejemplo, como este año, yo creo que se ha conseguido cuando él ha pedido, el chico José Diego Llanes Vicay, pidió derecho al olvido. Cuando no se lo han concedido, se lo han denegado, yo he dicho, wow, eso es gracias a la ciudadanía, gracias a todos que salís, gracias a todo el mundo que está luchando por esto. Talde feministetako, peinetako eta beste herritar elkarte batzuetako kideekin batera, ekitaldian izan dira Nafarroako gobernuko ordezkariak, baita Joseba Siron Iruñeko alkatea ere. Astelen Lilak elkarteak aurrerapen eta aldaketa garrantzitsuak onartu ditu indarkeria matxistaren arloan. Hilketa hartatik igaro diren 16 urteetan, Jose Diego Illanesi 12 urte eta erdiko kartzela zigorra ezarri baitzioten. Asun Casasola ukitu baten aurrean, dantzatutako aurreskuak Mikel Laboaren txoria bestiari eman dio bide jota batek itxi duen ekitaldi batean. Iruñean segiz, 4 egun besterik ez dira falta Sanferminak hasteko eta jada abian dira herri Sanferminaen muntaketa lanak. Aurtengo herri Sanferminak bueltan dira eta honekin batera bueltan dira muntaketa lanak. Sanferminetarako 4 egun falta direla, herri Sanferminek atzo hasi zituzten haien muntaketa lanak. Uztailaren 1etik 5era, goizeko 10etan eta arratsaldeko 5etan antolatu dituzte auzolanak. Herri Sanferminak auzolanaren bitartez eta lan bolondresaren bitartez sortutako plataforma da, beti ere jai eredu ezberdina lortzearren. Auzolanetan eta Sanferminetan bete behar dituzten txanda ezberdinetan parte hartzeko deia egin dute. Aurtengo herri Sanferminak bueltan dira eta honekin batera bueltan dira muntaketa lanak. Sanferminetarako 4 egun falta direla, herri Sanferminek atzo hasi zituzten muntaketa lanak. Herri Sanferminak herri mugimenduko 17 eragile eta norbanakok osatzen dute plataforma da. Aurten plazan 2019tik aurrera galdu zuten txosnagunea berreskuratu dute. Uztailaren 1etik 5era 10etan eta 5etan antolatu dituzte auzolan hauek. Herri Sanferminak auzolanaren bitartez eta lan bolondresaren bitartez sortutako plataforma da, beti ere jai eredu ezberdina lortzearren. Kaleak hartu nahi ditugulako, beste jai eredu batean sinisten dugulako eta gure espazio propioak behar ditugulako, txosnagune bat jarriko dugu aurtengo Sanferminetan, uztailaren 6tik 14 eta egitarau oparo bat prestatu dugu egun hauetarako. Sanferminetan zehar egitarau oparoa prestatu dute. Bazkariak, bertsoak, afariak, kontzertuak, antzerkiak eta bar. Bazkari ezberdinak antolatu dituzte, hala nola, bazkari feminista, bazkari antirrazista, amnistiaren aldeko bazkaria, auzoen eta borroka komunitarioen bazkaria eta Palestinaren aldekoa. Beraz, tiketat salgai engonen dira, uztailak 5 arte. Guztien laguntza beharrezkoa dela azpimarratu dute, bai auzolanean bai Sanferminetan izango dituzten txanda ezberdinetan. Beraz, deia egin dute parte hartzeko. Sanferminak ate joka ditugula, zezenketik gabeko jaien aldarrikapena indarra hartzen ari da Iruñean eta baita Iruñetik kanpo ere. Iruñean gabiltzara Iruñeko zezen plazaren parean izan da arratsaldean Irune. Gaurkoan zezenketa plazara gerturatu gara, gaur hemen Iruña Antitaurinak prentsaurreko bat eskaini du uztailaren 7an arratsaldeko 7tan udaletxe plazatik abiatuko den zezenketen kontrako kale jiran parte hartzeko deia egiteko. Iruña ez da taurinoa, Sanfermin zalea da lelopean, Javier Nagorek egin du aurtengo kartela, aipatu dutenez 60 zezen baino gehiago hilko dituzte eta hainbat datu eman ostean, herritar gehienek animalien tratu txarren aurka dela argi utzi nahi izan dute. Iruña Antitaurinak kale jira antolatu du uztailaren 7ko Iruñan zezenketarik gabeko Sanferminak eskatzeko.
Hala adierazi dute astearte honetan Elena Fraileren eta Luisa Vallejoren izenean zezen plazaren aurrean emandako prentsaurrekoan. Bide batez, aurtengo kartela aurkeztu dute Javier Nagore ilustratzaileak egin duena. Bertan, San Fermin jaietan, 60 zezen modu agonikoan hilarte sastakatuko dituzte, euren odolean itota, kritikatu du taldeak. 2006 garren urteaz geroztik hiltegietan debekatuta badago ere, krudelegia izateagatik. Plazan gertatzen dena astakeria eta horrekin amaitu beharra dago. 21. mendean gaude eta jada ezin da onartu animalia bat hil arte torturatzea. Ez da hauntzak kanpandorretik botatzea ere. Irun Jantitaurinak adierazi duenez, herritar gehienek ez dituzte animalien aurkako tratu txarrak onartzen. Gehitu dutenez, datu eta inkesta guztien arabera, herritar gehienak zezenketen aurka daude, tauromakiaren gainberan argi eta garbi nabari denez. Gasteizen, Tuteran, Bilbon eta Kataluniako egoera azpimarratu dute, batik bat. San Ferminei dagokienez, jende askok uste du Peñetako txarangek sortzen duten giroagatik ez balitz, Iruñeko zezen plazaren irudia Tuterakoaren antzekoa izango litzatekeela. Hutsa eta aspergarria. Jakin badakigu, eguzkitako jende gehiena ez dela joaten zezenak gaizki tratatzen eta hiltzen ikustera, baina sarraski hori berdin gertatzen da, naiz eta ikusle askok ez begiratu. Tratu txarrak jaien oinarri ezin direla izan argi utzi dute. Jai eredu aldaketaren alde egin dute taldekideek. Horretarako Iruñeko Peñei dei egin diete zezenketarik gabeko Sanferminak lortzeko bidea errazteko. Udaletxe plazan arratsaldeko 7etan hasiko da kale jira musikatua, txaranga eta gaiteroekin. Euskalgintzaren inguruko berriei helduz, PSNren euskarafobia salatu dute Iruñean, euskararen defentsarako sareak dituta dozenaka lagunek protesta egin dute salatzeko Nafarroko gobernuak trabak jartzen dizkiola ereduari. Kalean da Euskararen gogoetagunearen lehenengo argitalpena, 2 txosten plazaratu ditu horren bidez Euskaltzaindiak, 2022an abiatu zuen Akademiaren Jagon Saiak Euskararen gogoetagunea proiektua eta horren bidez egin diren hausnarketen emaitza da liburua. Euskaltzaindiak Euskararen gogoetagunearen lehenengo alea aurkeztu du Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Laboral Kutxaren babesarekin. Euskararen gogoetagunea proiektua 2022an abiatu zuen Euskararen Akademiak. Ordutik Euskaltzaindiaren Jagon Saia arduratu da egitasmoaz eta orain plazaratu berri den liburuak Euskararen etorkizun ikuspegi artikulatua osatzeko ariketan eman dituen lanak biltzen ditu. Ikusten genuena zen arrago batean edo altzo batean bildu behar genituela, ez da? Euskararen etorkizunari buruzko pentsabiderik finenak eta sektore desberdinetako, sensibilitate desberdinetako eta lurralde desberdinetako ekarpenak, ez da? Honela argitalpen berrian gogoetagunearen ezaugarriak azaltzen dira, orain arte egitasmoak emandako emaitzekin batera. Alde batetik euskararen gogoetagunea egitasmo ezaugarriak, bestetik euskararen egoera ikuspegi orokorra, hain zuzen ere Olatz Altuna Zumetak eta Jon Aizpurua Espinek egin dutenak, eta hirugarrena Jon Sarasuak egin euskara gogoetagunaren oinarrizko ponentzia da. Agerraldian Gipuzkoako diputatu nagusia Eider Mendozak eskerrak eman dizkie gogoetagunearen lehen argitalpena ontzeko lanean aritu diren adituei eta egitasmoaren garrantzen jarri du azpimarra. Apostu hau egiten jarraitu nahi dugu. Euskara izan dadin lanerako hizkuntza nagusia eta horrek ahalbidetuko duelako zerbitzu publikoak euskaraz eman ahal izatea berme guztiekin. Gogoetagunean euskarak bizi duen egoera aztertzen ari dira. Gero hausnarketa horiek gizartari eta erakundei eskaintzeko eta Jon Sarasuak argi esan du.
orain arte egin duguna egiten jarraituz, ez dugula aurrera egingo. Ez dugula euskararen bizi berritze prozesuan aurrera egingo, orain arte egin dugun gauza bera egiten jarraituz. Ez galdegai berriak ditugulako. Pauso eta jauzi berriak eman behar direla azpimarratu du eta bitartean hurrengo urrats horiek planteatzen eta lantzen jarraituko dutela. 10 erronka identifikatuta erreforma fiskalerako bide orria du Gipuzkoak. Ongi etorri gaurko ponentziako... Gipuzkoako erreforma fiskalerako proposamenak aurkeztu ditu Xabier Otxoa ponentziaren presidenteak. Etxe bizitzaren eskuragarritasunean erronka demografikoari heltzeko premian eta enpresa jardueraren sustapenean du eragina. Lurraldeko biztanleen beharrei aurre egiteko baliabide nahikoa sortzeko berme gisa. Gipuzkoarentzako lan merkatu indartsu bat aurkeztu du jarduera ekonomiko indartsu bat eta berrikuntza sustatzen duen ekosistema sendo bat, baina ohartarazi du lurraldeak aurre egin beharreko erronkak ugariak direla eta horietarako fiskalitatea oso tresna erabilgarria dela, baina ez bakarra. Ondorioen atalean 16 jarduera planteatzen ditu PFEZ-an eta beste 10 sozietaten gaineko zergan, sortu diren behar berriei erantzuteko irizpinan jasotakoaren arabera. Garrantzitsuenetako bat etxebizitzari dagokio, izan ere Gipuzkoa dago lurralde garestinen sailkapenaren buruan. Pertsona fisikoen errentaren gaineko zergan plantatutako proposamenen artean, ohiko etxebizitzarako pizgarri fiskalak berriz azter daitezen eskatzen da, alokairuko etxebizitzen eskaintza handitzeko eta kolektibo ahulenak babesteko. Etxebizitzarekin batera erronka demografikoa azpimarratu dute, izan ere biztanleriaren zahartzeak eta jaiotza tasaren jaitsierak eragin egiaztagarriak ditu ekonomian, lan merkatuan eta pentsio sisteman besteak beste. Horregatik pizgarri fiskalak birformulatzea proposatu dute jaiotza tasa sustatzeko eta familien presio fiskala murrizteko. Bestalde PFEZ-aren barruan startupak sortzeko eta finantzatzeko pizgarri fiskalak eta kontziliazioaren aldeko neurriak sustatuko dira. Halaber langile kudeaketan eta kapitalean parte hartzen duten enpresa eredu inklusibo parte hartzailea zabaldu nahi du. Eta horrez gain zerga ordainketa aztertza gomendatu nahi du, talentua erakartza sustatzeko. Eta horra hor Gipuzkoak aurre egin beharreko erronketakoa deskarbonizazioa da. Hori dela eta irizpenak fiskalitate berdearen pizgarriak berriz aztertzeko gomendia jasotzen du. Gipuzkoako Foru Aldundiak urte amaierarako erreforma fiskala onartza espero du. Etorkizuneko erronka horiekin nola lerratuko? Etxebizitzen alorrean, etxebizitza turistikoak debekatu dituzte Gasteizko hainbat komunitatetan, ezagutu dezagun Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako pisu turistikoen egoera. Merkataritza lokalaren alokairuaren 50% finantzatuko die Gasteizko udalak ekintzaile berriei. Ikusi. Gasteizko alde zaharrean edo zabalgunean aktibitate ekonomiko berriak gauzatu nahi dutenentzat diru laguntza linea ireki du hiriko udalak. Euskal Herria Bildurekin adostutako aurrekontu akordioan barneratutako neurria da, hutsik dauden merkataritza lokalak martxan jartzeko helburua duena. Lokal horien alokairu kostuen 50% finantzatuko du udalak, 12 hilabetez eta gehienez 500 euroko diru laguntzarekin. Proposamen hau, alde zaharreko eta zabalguneko merkataritza lokalak dinamizatzeko laguntzen deialdi batean datza. Deialdi hau, jarduera ekonomiko baten titular diren pertsona fisiko zein juridikoei zuzenduta doa, eta zehazki establezimendu berri baten irekiera gauzatu nahi dutenei.
Eraikinen lehenengo solairuetan ezarri nahi diren ekimen berriak lagunduko ditu programak. Ostalaritza, merkataritza, aktibitate artistikoak edota bestelako zerbitzuak eskaini nahi dituztenentzat bideratutako laguntzak dira. Tokiko merkataritza sustatzea aurreikusten du. Hiriaren erdigunea eta orain arte hutsik eta erabiliari gabe zeuden lokal komertzialak berriro ere bizitzaz betetzeaz. Horretarako, lokalaren errentamentu gastuen 50% arteko diru laguntza eman nahi diegu, merkataritza jarduera berri bat irekin nahi dutenei. Hau da, saltoki txikiak eta ekintzaileak babestu nahi ditugu ekimen honen bidez. Azkeneko urteetan nabarmenki gutxitu dira aktibitatea mantentzen duten merkataritza lokalen zenbakia. Ohituren aldaketa eta komertzio elektronikoaren gorakadaren aurrean, tokiko produktuak eta kontsumo jasangarria bultzatu nahi ditu Gasteizko udalak. Nuestro objetivo es mantener y consolidar la estructura comercial y hostelera existente en nuestra ciudad, posicionando el consumo sostenible y de cercanía como referente de las personas residentes y también visitantes. Diru laguntza eskatu nahi dutenek irailaren 30 arte egin dezakete, Gasteizko udalaren webgunean edota arreta.etan. Beharginen aldarriei dagokionez uztailaren 18rako grebara deitu dute berriro Arabako zahar-etxe pribatuetan. Greba berri baterako deialdia egin dute ELA eta LAB sindikatuek Arabako erresidentzia pribatu eta egoitza komunitarioetan. Uztailaren 18an izango da, hitzarmen probintzial propio bat aldarrikatzeko. Ekainaren 28an patronalarekin bildu ziren negoziazio mahai berri batean. Aurrerapen gutxi egon zirela adierazi dute sindikatuek. Patronalak helarazitako proposamena nahikoa ez dela salatuz. Azaldu dutenez, 2028 arteko hitzarmena proposatu zuen patronalak, aurreko urteak alde batera utziz. 30 orduko lanaldi murrizketa eskaini zuen ere, guztiz eskasa den neurria sindikatuen aburuz. Gauza korrela, greba deialdi bat egitea erabaki dute, lan baldintza duinak bermatuko dituen hitzarmen probintziala aldarrikatzeko. Arabako erresidentzia pribatu eta egoitza komunitarioen langileentzako lehen hitzarmen propioa izango zen. 2019an hasi ziren hori lortzeko borrokan. Ordutik 35 greba egun burutu dituzte langileek, horietatik 4 aurten egindakoak. Uztailaren 18an egingo dutena 36garrena izango da. Kaleak hartuko dituzte berriz ere sektorean lan egiten duten 1000 lagun ingururen lan baldintzen alde. Arabako Foru Aldundiaren inplikazioa eskatuko dute ELA eta LAB sindikatuek. 5 urtez luzatzen ari den lan gatazkari behin betiko irtenbidea emateko helburuarekin. Zementos Rezolako langileen aldarrikapenako zen entzun dira Añorgan, goizetik lantokiaren aurrean kontzentratuta egon ostean gaur enpresarekin egindako bileraren kanpoaldean elkarretaratzea egin du eta eguerdian ostera manifestazioa. Orain dela 2 aste, Zementos Rezolako zuzendaritzak martxan jarri zuen 56 langile kaleratzeko ere prozesue. Gaur prozesu hortako 3. negoziaketa bilera indeu, eta ez da inungo aurreapenik egon. Enpresa justifikau gabe jarraitzen do, aitzakitzat erabiltzen don deskarbonizazio prozesu hoi, baina benetazko elementuk eta neurri hau justifikauko duten elementuk mahai gainen jarri gabe. Langilek argi daukete, hau ez dala benetazko deskarbonizazio prozesu bat, 56 langile kaleratzeko aitzaki bat dala, eta greban jarraituko dute 56 langile kaleratzeko ere hoi bertan bera utzi arte. Labek argi esan nahi do, ez gehala ez da momentu baten nukau benetazko deskarbonizazio prozesu bat ematea, eta trantsizio hoi emateko gure eskue luzau diogu enpresai. Baina noski, langilekin adostuta eta kaleratze gabeko prozesu bat dan bitarten. Eusko Jaurlaritza berriari soldatak eta zerbitzu publikoak hobetzeko neurriak eskatu dizkio LAB sindikatuak. Sindikatuak azpimarratu duenez, aurreko gobernua langileen aldarrikapenei bizkar eman da bizi izan da.
Jaurlaritza Urkulluren azkeneko egunetan eta baita ere Pradalesen lehenengo egunetan hasi da esaten soldata onak behar direla, ez? Orain arte ematen zuen sindikatuok soldatengatik borroka eta grebak egiten genituenean, ez zegoela horretarako arrazoirik, berriro diot, ez? Baina patronalen erantzuna izan da, hemen benetako afera dela etxe bizitza, ez? Badirudi pilota bat besteari botatzen diola, eta guk esaten duguna da biak direla arazo, ez? Momentu honetan badago arazo bat lan baldintzekin, enpleguaren kalidadearekin, zaintza lanen banaketarekin, eta badago arazo bat ere zerbitzu publikoekin. Alegia, momentu honetan enplegua, zaintza lanak eta ondasuna ez direla behar bezala banatzen, eta guk plantatuko duguna da banaketa hirukoitza deritzogun filosofia, ez? Eta da, enplegua banatu behar da, zaintza lanak banatu behar da, eta ondasuna banatu egin behar da. Langabezia euneko 0,84 igo da Euskal Autonomia Erkidegoan eta euneko 0,86 jeitsi Nafarroan ekainean aurreko urtearekin alderatuta Espainiako Gobernuko Lan eta Gizarte Ekonomia Ministerioak astearte honetan jakitera eman duenez. 832 pertsonatan egin du bera langabe kopuruak Hego Euskal Herrian ekainean. Maiatzarekin alderatuta, 55 pertsona gutxiago daude lanbiden izena eman da. 777 dira Nafar Lansareren kasuan. Osotara, 125.300 pertsona inguru daude langabezian Hego Euskal Herrian. Araba izan da, EAeko 3 lurraldeetan langabeziaren jaitsiera egotea bermatu duena. Hau izan da, hain zuzen, langabezia murriztu duen lurralde bakarra, Bizkaia eta Gipuzkoan kopurua handitu den bitartean. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan langabeziak jarraian behera egiten duen 3. hilabetea izan da ekaina. Hori bai, aurrekoetan baino kopuru txikiagoan. Moteldu bada ere, tendentzia ona dela baieztatu du Mikel Torres, ekonomia, lan eta enpleguko sailburuak. Aunque no sean cuantitativamente muy importantes, cualitativamente seguir esa línea de crecimiento es importante, no tenemos que dejarla. Y en ese sentido, bueno, pues lejos de triunfalismo, quiero recordar también que tenemos más de 100.000 personas apuntadas en las listas de Lanbide y que, por tanto, bueno, pues a pesar de que el crecimiento de empleo es una muy buena noticia, sin embargo, pues tenemos que intentar satisfacer la demanda de esas más de 100.000 personas apuntadas en Lanbide. Langabezia tasa jarraian murrizten den 2. hilabetea izan da ekainekoa Nafarroaren kasuan. Urtea hasi zenetik 1000 langabetu gutxiago daude Nafar Lansareren zerrendetan. El empleo en Navarra no solo está en una tendencia positiva, es además una tendencia estable, es una tendencia sostenida y se asienta además en parámetros de calidad en el empleo y de menor temporalidad. Afiliazioetan ere datu positiboak erregistratu dira gorakada txiki batekin. Maiatzeko datuekin alderatuta, 643 pertsona gehiagok eman dute izena ekainean gizarte segurantzan Hego Euskal Herriari dagokionez, 1.142.000 ailegatuz. Kultura gaietan, Forever maskara antzerkia Kulunka Gipuzkoar konpainiaren lana izan da gaur Adam Martin Tenerifeko auditorioan egin den Maxarien 27. edizioko irabazletako bat. Gainera, Natalia Uarte Nafarrak emakumezko aktore onenaren Maxaria jaso du, Sarah Kane Britaniarraren Psikosis 4.8 lanagatik. 2 Max sari jaso ditu Kulunka antzerki konpainia Gipuzkoarrak Forever lanarengatik. Iñaki Rikarte Gasteiztarrak zuzendutako maskara antzerkia da Forever. Tenerifeen ospatutako arte eszenikoen sarietan irabazle atera dena. 4 kategoriatan izendatuta zegoen antzerki lana eta 2 irabazi du. Eszena zuzendaririk hoberenaren Max saria eskuratu du Iñaki Rikartek. Antzerki egilerik onenaren saria ere lortu du Kulunka konpainiaren Forever antzerkiak. Iñaki Rikarte, Garbine Insausti, Edu Karkamo eta Jose Dualtek egindako lanari esker.
Urruntze baten historia kontatu nahi izan dute maskara antzerkiarekin. Humorez eta ironiaz islatu dute egileek maitasunaren kontraesanak. Konpainiak azaltzen duenez, gurasotasuna, heziketa, desgaitasuna edota sexualitateari buruzko lana da Forever. Hauek ez dira izan Euskal Herrira ailegatu diren sari bakarrak. Natalia Huarte Nafarrak aktore onenaren saria irabazi zuen. Sarah Kane egile britainiarraren Psikosis 4.48 bakarrizketan egindako lanagatik jaso du aitortza Uhartek. Lesbia dokumentalak irabazi du zinegoak jaialdiko sari nagusia. All women from all over the fucking place of the earth. E io andai dal primo vecchietto a dire, do you know where girls here, they stay together? For me it was kind of a lost paradise. Έρωτες, βολιτάγουν, ζωή νύχτα από παντού. Because it was really an explosion. Processing identities. Γυρνάγαμε ξανά στην εφηβεία μας. Ναι. It was life-changing to see older versions of myself. I'd never seen this before. Infernal mansión y volando errarás. Temos as evidências médicas da gravidez. Vá cuidar da sua vida. Só pode ir preso. Nós temos advogados, assessores. O senhor vai levar preso. O senhor vai pra cadeia. מה שתמך רצונך. בן תתפדירו. This person do have the power to decide. Zinemazari garela atzoko egunez 1873an jaio zen Alice Guy, lehenengo fikziozko filmaren zuzendaria, ezagutu dezagun emakume referentea. Une histoire qui remonte exactement à quand? Remonte à 1896. Heldu gara amaierara, hoxek izan dira momentuz jaso ditugun albisteak bestela badakizue sartu, 11.eus atarian. Gurtu txapelrege jaialdiko antolatzaetako bati eginiko elkarrizketari emango diogu pasoa, bihar arte. Txapelregek armintza ziprestenduko du uztailaren 13an kultura beltzarekin eta jaimaikar ritmoekin jaialdia hitz egiteko guran dugu Gurtu armintzako jai batzordeko kidea, Arratsaldeon. Arratsaldeon, kaixo. Beste behin, reggae musika jaialdia antolatu duzue armintzan, aurten kultura beltzaren aldeko apostua egingo duzuela jakinarazi duzue, aurrerago murgilduko gara aurtengo edizioaren xehetasunetan, baina aurretik, konta iguzu pixka bat nondik jaio zen jaialdi hau. Bai, normalean galdera hori egiten duzue, eta, erreza da, ez? Herriko beste jai batzue bezala, gurean ere kontzertuak zeuden.
hor 1980 inguruan, ez? Eta erabaki zuten reggae kontzertu batek hartzea. Eta ikusita arrakasta, hurrengo urtean errepikatu zuten, ja igual bitalderekin, hurrengoan 3, hurrengoan 4, eta hor joan zen handitzen, gero utxune tarte bat egon zen, eta berreskuratu zen hor 2003an, eta hortik aurrera gorakada izugarria. Ibilbide luzea du beraz, 30 urte desente dira, Asko aldatu da hasieratik jaialdia? Bai, egia esan gizarte aldatzen dan bezala, ez? Hasieran jendeara joaten zan, eta zan dana apurtxo bat askeagoa, gaur egun ja holango jaialdi bat antolatzeko administraziotik egin behar dituzun gauza guztiak ere gizartean daude, ez? Eta azkenean, saiatzen gara askatasun hori lortzen, jarraitzen dugu doakoa eskaintzen, jarraitzen dugu guztiontzako egiten, eta urte asko iraun dadila. Gizartea aldatu dela esan duzu, hala ere argi dago jendeari gustuak behintzat ez zaizkiola aldatu, jendetza biltzen baita urtero bertan, ez? Bai, gainera gurean kurioso da, ez? Garai horretan etorten ziren gazteak, etortzen jarraitze dute, oin semeekin, batzu ja semeak nagusituta eta bakoitza bere planarekin, eta, egia esan, egia da reggaea hasi izanetik, hor Euskal Herrian finkatzen zebilela, eta gaur egun potente edo musika soinu potentena esan daitekela. Helburuak hasieran sortu, jaialdiaren sorreran izan zen dituen helburu horiek aldatu dira gaur egun? Ez, berez gure funtsa autogestioa da, eta horretan jarraitzen dugu. Armintzako jai batzordeak antolatzen dau txapel reggae, eta hortako inguruko laguntzaileak, Armintzako herria, danak murgiltzen gara tarea honetan, eta horretaz gain esandakoa, ez? Doakoa eskaini nahi dugu, izan ere ez dugu ikusten gure ikuspuntetik ezinezkoa da jaialdi bat, irekia ez dana, eta edonork, edo hurbildu edo musika maite duen edonork gozatu ezin dezakena, ez? Autogestioa eta doakotasuna dituzue oinarrezuk esan duzuen bezala, nola da hori posible, kontuan izan da, Armintza ere herri oso txikia dela, ez? Bai, azkenean datorren jendeak posible egiten dago, ez? Azkenean jai batzordeko txosnak kontsumituz, urtero holango hau pasan urteko kamiseta da, eta aurten beste kamiseta berri bat egiten dugu, eta, egia esan urtero gero eta gehiago egin behar dituz, eskuetatik entzen dizkidute. Desagertzen dira harineketan. Horrek esan nahi du jendeak bertaratu nahi duela, eta dirua jarri modu batera edo bestera lagundu nahi duela, ez? Dirua jarri edo laguntzen batxandak egiten, eta badago nahia orduan. Bai, gaur egun dekogun arazo handi bat trafikoa da, azken finean Armintza hor sartuta dau, eta hori nolabait ordenatzeko trafiko laguntzaileak eskatu ditugu sareetan eta medio desberdinetan, eta horretaz gain, txosna turnoak ere gero eta zailago betetzea da herri guztietan, eta holango kanpora jaialdia guk ikusten dugun begietatik zu jaialdi batetara ezoaz, eta kontzertuak ikusi, etxera joan, eta hori oso efimeroa da guretzako, ez? Nolabait guk bilatzen duguna da nolabaiteko konplizitatea, ez? Eta lortzen dugu alde batetik artisten aldetik, ez? Izan ere artistak datozenean errepikatu nahi izaten dute, batzuk artista moduan hasi eta laguntzaile moduan amaitzen dute, teknikari moduan edo lango gauzak egiten, eta gero bebai eguna pasatzen datorren eguna jendea, holango giro batean, holango paraje batean, kriston postasuna jasotzen dau, eta urtean hori da gure arrakastan, nola bait? Sortzen den giro polit horren erakusle izango da beraz. Jaialdira begira, nola deskribatuko zenuke, jaialdia ezagutzen ez duen bati, egun bat Armintzan. Nola lagundu, aipatu duzu, baina konta iguzu. Bai, normalean ekitaldiak beti dira parekoak, ez? Goizean goiz 12etan izan ere gu herriko jaietan gauz, Karmengo jaietan, aurten ostegunean hasi eta
aste artean Karmengo egunean amaituko dira. Eta, bueno, giro horretan behar dugu batukada bat, goizeko 12etan batukale samba taldearekin jendea esnatzeko, herritik bueltak emoten joaten da, eta, bueno, hor jendea ja animatzen hasten da. Horren ostean, azken urteetan dantza edo, bueno, dancehall masterclass bat egon da, aurten Africa Dance, izan ere, Black and Beltza izan da urtengo lema, eta horrekin batera Bilboko San Franciscoko talde African Vibes Dance taldearekin izango dugu hor 6 pertsona klaseak eta euren dantzak erakusten. Eta, bueno, horren ostean ja diversitienea, pasadan urtean hasitako ekintza bat, zeinetan rasismoaren, edo, bueno, oin Frantzian gertatzen ari dana ikusita, apur bat pentsatzen dugu jendea bebai euren pentsamenduetan eta esitua izan behar dela, Eta, bueno, horren ostean ja jateko tartea eta sound systemean zuzenean. Horre Dub Cornerrean izango dugu beste behin Bombas Hi-Fi bere soinu sistemarekin, aurten Ayman Cruz etorriko da Kantabriatik, eta berak Toaster lanetan ibiliko da, eta bueno, horretaz gain soinu beltza kolektiboa bebai, gehiago rocksteady, ska eta hasierako reggae garaiko musika jarriko dute, eta gero azkenengo urteetan bebai saiatu gara raperoak, abeslariak sartzen, eta, bueno, hortxe izango dugu Kawasaki Ninja edo Novato, urdulistarra, eta, bueno, bai Espainia mailan eta Latinoamerikan, dancehall alorrean potente da bilena, eta, bueno, amaitzeko, etorritakoa oindala 3-4 urte edo, Sistada, aurten Erlantz, eta Komadu bere proiektu berria erakusteko, eta, bueno, jende guztia dantzan jartzeko. Gitara oparoa ondu duzue beraz, aurtengo edizioari begira. Zaila da Euskal Herrian artistak bilatzea zuen musika alorrean? Bueno, egia esan talde asko sortzen dira, zaila dana da genero desberdineak jorratzea. Azkenean gaur egun reggaea ja bilakatzen ari da apur bat popa, eta hor dekozu reggae dancehall, edo jungle ja reggae barruan sartzen saiatzen dira pertsona batzuk, eta dira arlo oso teknoak, gero dekozu reggae roots, gehiago klasikoak, mugimendu oso pausatuak, ragamuffin, eta bueno, azkenean zaila dan Euskal Herrian da guztia jorratzea. Normalean urteten diren taldeak, izaten dira gehiago ska arroioa eramaten dutenak, herri desberdinetako gazte taldeak, batzuk solfeotik datozenak eta instrumento askorekin, eta, bueno, alandabe, gero eta alor gehiago jorratzen dira, eta, bueno, gu hortze egoten gara beti begira, eta ia nori proiektuan laguntzen hasteko, eta aldi berean talde internazionalak ekartzeko, Eskaintza asko jasotzen dituzu urtero? Pilo bat, dekogu, azkenean dekogun arazoa da gustatuko litzaiuke agian 4 eszenatoki edukitzea, eta holango bakoitzak bere aukera izatea, baina zaila da, eta urten gabiz deitzen, oindala 5 urte jasotako pertsonen erantzunak, eta horregatik senatoki nagusia portua esteitzean, horregatik ekartzen dugu musikari internazionalak, Espainia mailako musikariak, eta nola ez, beti urtero ezin da falta bertoko talde bat, edo bi, urtean arabera. Esan bezala hasieran, kultura beltzaren aldeko apostua egingo duzuela jakinarazi duzue, lehen ere esan duzu, gaur egungo egoerari begira, giro politiko eta sozialak ere baduela eragina gai hau hautatzerakoan. Bai, guk egia esan urtero jorratzen dugu edo asmatzen dugu jorratu nahi dugun gai bat, herritik herriarentzat, adibidez pasadan urtean apur bat azalarazteko zaila zen txosna turnoak betetzea, laguntzaileak lortzea, eta azkenen finean herritik jai batzuk herriarentzat lortzea,
beste urte batean malurra zaindu, bezalako lema bat erabili izan dugu, eta urte horretan garaian erabiltzen ziren plastikozko basuak aldatu ziren gogorrengatik, eta gainera badakigu jendeak etxera eramaten dituela oroitzapen gisa, ez? Beste urte batetan, neskak besterik ez genituen kontratatu eszenatoki nagusian, eta urten Black and Beltza, ez? Black eta Beltza azkenean uste dugulako bebai garrantzitsua eta gaur eguneko egoera azalarazi behar dugulako, eta azkenean hor ikusten dugu askotan itzaletan dagoen kultura bat, eta ikuspegian beti dekogu oinarri moduan, ez? Kultura beltza eta guzti hori, emon diezaiegun euren balia bebai, ez? Titularrei begira orduan esan genezake, kultura beltzari garrantzia emango diozuela, eta beste behin herritik herriarentzako jaialdi bat sortuko duzuela, eta horretarako beharrezkoa dela herriak ere parte hartzea, ez? Laguntzea, eta modu batera edo bestera laguntzea azkenean. Bai, azkenean, beti laguntza ongi etorria izaten da batzorde guztietan, orokorrean, eta batzen gara hor Bizkaiko batzorde desberdinak, eta hor azkenean azalarazten dana hori da, ez? Gero eta zailagoa direla turnoak betetzea, jendeak jaian urte nahi dau, baina ez da konturatzen hor atzetik lan bat dagola, eta langileak dagozela. Eta gero Black Culture edo kultura beltzaren inguruan, horregatik aurten ekarri dugu eszenatoki nagusirako Ashraf 30, datorrela Senegaletik, gero beste alde batetik edukiko dugu Askala Selasi, bera Jamaika eta Uka artean ibiltzen da betidanik, Lion City, Ginea Ekuatorietik eta Madrilera mugitutako taldea, Emeterians, azkenean eurak bebai Inglaterrara joan ziren, eta han Brixton inguruan eta jorratzen den estiloekin bueltan etorri eta geroztik gorakada itzela izan dute, eta Pagasarri All Stars bebai bertokoak, bilbokoak izango dugu txapelregean. Eta espero dugu horregaz jendea beltzaran jartzea, eguzkiagaz eta gozatzea. Ea eguraldeak ere laguntzen duen. Nazioarteko eta Euskal Herriko musika taldeak izango dituzue beraz, giro paregabea izango duzu zalantzari gabe. Bada bertaratuko direnei esan nahiko zenieken zerbait, edo pentsatu edo noizbait bertaratzeko pentsaera oki duten baten bate izan nahiko zenieken zerbait? Bai, azken urteetan, autogestio planarekin batera, ertzainak, eta badekogu ikusmiran gagoz, nolabait, eta aurten aldaketak egongo dira, ez? Pasan urtetik trafikoa eta ondo antolatu behar genuen, eta aurten herria babesteko eta txapelrege urte askotan irauteko egin beharrekoa izan da herria mostea, nolabait. Orduan, larun batean, Gorlizetik datorren bidegurutzetik eta herria amaitzen danean depuradoratik dagoen errepidea moztuta egongo da. Eta ara bakarrik sartu ahal izango dira herrikoak. Aparte, urte osoan zehar, udan, asteburuetan eta udan zehar, armintzako guneak itxita egon dira herritarrentzako bakarrik, izan ere portua eta zonaldean polita denez jende asko urreratzen da, hondartzara, eguzki hartzen, eta herrikoak ezin izaten dute aparkatu euren herrian, orduan hori babestu nahi izan dugu, baina horren kontrara Bizkaibusek ordu erdiro jarriko dau autobusa egunean zehar, Plentziatik Andrakasera batan batek kotxea ekarri nahi badau handeko aparkalekua edo Gorlizen bertan bebai, eta zuzenean Andrakasetik jaitziko da Armintzara arte, eta autobusa bai helduko dela Armintza herrira arte. Eta gero kotxeak ezingo dute aparkatu Gorliz Armintza bidean, baizik eta kotxez datorrenak aparkatu barko da Bakiotik sartuta, hango bertederotik, edo bestela, beste inguruko edo Plentzian, edo Andrakasen, edo Gorlizen aparkatu, eta ordu erdiroko autobusa, Bizkaibus hau egunean zehar, eta gero gauez
Jai batzordeak eta udaletxekoak, beste autobus batzuk jarriko ditugu, 2 edo 3, ez dugu ondino pentsatu, ordu erdiro bermatzeko bai joana eta bai etorri egongo dala. Orduan eskusarik uste dugu ez dagoela heltzeko eta gozatzeko eta, bueno, nola baitere herria zaintzeko, ez? Esan bezala ez dugu eskusarik ez bertaratzeko. Azken ohar hauekin agurtuko zaitugu, Gurtu, gogoan izan txapel regeren jaialdia Armintzan izango dela, uztailaren 13an. Eskerrik asko. Venga, mila esker zuei eta gogoratu, Euskadi tropikaltzen zaigula.